Sonadu. Goizean goiz ireki ditu ateak eta ordutik etenik gabe sartu irtenean ari da jendea Kasillako txertatzegunean. Immunizazio kanpainari bultzada eman nahi dio Osakidetzak, gripearen kutsatze indizeak gora egin ondotik azken asteotan, hori baino goizago, baita ohen okupazioak ere ospitaleetan. Nahi duenak aukera du hitzordurik gabe bertaratu eta txertoa hartzeko iluntzeko 8 arte egunero. Joana Laseras, konta iguzu ze mugimendu dabil? Mugimendu etengabea, Kasilla kiroldegune honek zabaldu duenetik, asko eta asko dira ona gerturatzen ari diren herritarrak eta are gehiago goizeko 7:00 ateak zabaldu baino lehen 21 lagun zeuden kanpoan ilara egiten. Azken datuen arabera eta eguerdiko ordubietan jaso dugu, dagoeneko 691 lagunek hartu dute txertoa, 1000 dosi zituen aurre ikusita Osakidetzak egun bakoitzeko eta ia gehiengoa 608 75 urte baino gutxiago ditu. Eta hori ikusten ari gara, oraintxe bertan agian pixka bat lasaiago dago momentu hau bazkal ordua, baina bai ikusten dugu 60 urte baino gutxiago daukan jende asko etortzen ari dela. Izatez ez litzateke beraien txanda izan behar oraindik ere, baina honekin aukera oso ona ikusi dute beraien hitzordua aurreratzeko. 10-21 minutuko itxaronaldia daukate, jende asko herrietatik ere etortzen ari da, Sopela, Santurtzi, Basauri, eta hor atzean dauden boxetan jasotzen dute txertoa. Esan digutenaren arabera, litekena da asteburuan jende askoz gehiago gerturatzea. Goizeko 7:30 zentroak ateak ireki aurretik ere ilara zegoen Kasillaren aurrean. Aprobetxatu lehenengo ordua etortzeko, txertoa jartzeko eta gero berrio lanera. Entzun dut irratian nola zegoen hau montauta eta esan du benga, hona nator. Hitzordurik gabe etorrita ere orokorrean itxaronaldiak oso laburrak izan dira, barruan 5 txertaketa puntu baitaude etengabe lanean. Desde que hemos llegado no hemos parado, así que estamos súper contentos. Hemos recibido una acogida muy buena. Lehenengo ordu terdian bakarrik 200 gora lagun txertatu dituzte eta gehienak 60 urte baino gutxiagokoak. Atxatamakin denbora asko pasatzen dut eta horregatik etorri naiz. Haur txikitzuekin lan egiten dut, orduan da beraien burua zaintzea eta nire burua ere zaintzea. No nos tocaba por edad, lo que pasa que siempre he pillado trancazos y este año creo que viene peor. Beste askok berriz arrisku talde batekoak izanik euren osasun zentroetan hitzordua bazuten ere ona etortzea erabaki dute. Eramaten zidaten astazkenerako ez dakin eusko, eta orduan pentsatu dugu maztea eta biokona etortzea. Aleik eta lasterren egitea hobeto. Eta horrelakoetan ez da osasun zentroko hitzordua bertan bera utzi behar, automatikoki egiten da hemen. Las hemos necesitado desde aquí para generar huecos dentro de las agendas de los centros de salud en caso de que sea necesario también. Helburua izuzen txertaketa orokortzea baita Bizkaian dagoen gripe goraldiari aurre egiteko. Une honetan Bizkaian 75 kasu baitaude 100.000 biztanleko, Gipuzkoan berriz 32 eta Araban 9. Osasun agintariek baina ez dute baztertzen behar izan ezkero beste lurraldetan ere onelako zentroak jartzea. Dermatosi nodularrak ez digu guri gizaki hori eragiten, baina arazo bilakatu daiteke ganaduarentzat. Nafarroak aurretik egin bezala Euskadik ere, ganadu feria guztiak bertan bera uztea